Txerrikume izan nahi da, txerri bati gertatzen zaio historia, jaiotzen denetik, beste animaliak ikusten ditu, bere inguruan, eta erabakitzen du, bera txerri izan beharrean, nahi duela beste animali bat izan. Orduan egiten du bere oihalsak izarra bere gauzaz bete, kil bati korapilatzen dio, eta tipiti tapata badoa behia izatera, hauntza izatera, eta beste animaliak izatera. Moraleja edo zerbait aipatzekotan izango litzateke bakoitzak onartu behar dela den bezalakoa edo, ez? Azkenean bera konturatzen da behi izateko bizitzak ez diola gustatzen, esaldi izateko asko nekatzen da, eta gustora edo hobeto sentitzen denean txerria izaten dela. Liurra seriarekin baino poajekin badauka harremana. Txerria, protagonista, ateratzen da, marrazki baten ateratzen da poaje ikuinean. Orduan, hortik pertsonai hori gustatu zitzaigun, eta horraz egin, ze ipuin egin dezakegu txerri batekin, edo berez, animaliak eta marixaren baserrian agertzen diren berdinak dira, ez da aipatzen marixa, ez da aipatzen baserria, baina animaliak bai daudela berdin barrastuta edo animali berdinak dira. Uste dut, ipuinen bitartez gauza asko landu daitezkela, eta ez bakarrik hori, baizik eta disfrutatzeko, bai beraiek irakurtzeko eta bai gurasoekin batera, gurasoak umei kontatzen dietenean eta momentu hori niri oso berezia iruditzen zait.